denontzat. Bidesarei dagokionez, Samameseko sarbidetan, Bentazarra iparraldetik Santanderrerako eta Santiagorako noranzkoan dauden erraiak moztuko dira, eta baipasa egingo da Bentazarra hegoaldetik Donostiarako noranzkoan. Beraz, 8tik Santanderrerako noranzkoan ezingo da Bilbora sartu Samamesetik, gaur gaueko 10:00-etatik bihar goizeko 6:00 arte gainera, begi 657 errepidean, Leioan errepidea itxita egongo da bi noranzkoetan, urriaren 18 arte gaueko 10:00-etatik goizeko 6:00 arte. Informazio gehiagorako sartu bizkaia.eus atarian. Bizkaiko Foru Aldundia, Bizkaia denontzat. Bi eroriko eta bi heriotza lanera joan eta etxera itzuliko ez diren bi behargin gehituko dira gaur laneko heriotzen zerrendara. Loiuko Larrondo kalean gertatu da ezbeharretako bat Bizkaian. Eusko Jaurlaritzako segurtasun sailak jakinarazi duenez, 57 urteko gizonezko bat hilda goizeko 11:10 pabiloi baten teilatutik erorita. Bertaratu diren larrialdi zerbitzuek beharginaren heriotza ziurtatzera mugatu behar izan dute. Beste behargin bat ere hilda gaur goizean, Oieta kontzejuan Leo zen Nafarroan. Lergako bidea izeneko pistan gertatu da ezbeharra goizeko 11:30. Lab sindikatuen kontaketaren arabera, lanean ari zirela Euskal Herrian hiltzen diren 56. eta 57. beharginak dira. Europako Batasuneko beste estatu batzuetan betetako espetxe urteak aintzat hartzeko lege reforma berehala onartu behar da. Atzo Espainiako Senatuan duen gehiengoa baliatuta PPk erreformaren kontra egin zuen Voxen eta UPNren babesarekin. Kongresuko mailak ordeak gaur bertan erantzun dio aferari eta ganberako letratuen txosten bat aintzat hartuta berretsi du neurria albezain laster argitaratu behar dela Espainiako aldizkari ofizialean. Eusko Jaurlaritzako hezkuntza sailak abuztuan aurreratu zuen eta gaur berretsi du Gobernu Kontseiluaren osteko prentsaurrekoan. Prozesu bat abiatu dute itunpeko eskoletako langileen soldatak eskola publikoetako langileen soldatekin parekatzeko. Horretarako Eusko Jaurlaritzak aurrekontu legea aldatzea onartu du. Orain, Eskola Legebiltzarrera igorriko dute lege proiektua eta haren onespena jaso beharko dute. Donostiako erdialdea emisio gutxiko eremu izango da urtarriletik aurrera eta hori ahalbidetuko duen ordenantza onartu du gaur Donostiako udalak. Maiatzean aurkeztu zuten behin betiko proiektua eta alegazioen bigarren fasea bukatu ostean onartu dute ordenantza tokiko gobernu batzarrean. Udal taldeek zuzenketak aurkezteko aukera izango dute orain eta azaroan emango dute azken pausoa Eneko Goia Donostiako alkatearen arabera. Israelen indarkeriak ez du etenik. Irani urria hasieran jasandako erasoengatik interes nazionalen arabera erantzungo diola jakinarazi du Ameriketako Estatu Batuek honen harira ekintza militarrak ekiditeko eskatu badio ere. Azken urteetan Gazako hainbat eskola eta ospitale, baita Libanoko eta Siriako hainbat leku ere bombardatu ditu 10 hildako sortuz. Gabon deizuela, Eusko Jaurlaritzak 2024ko Euskal Autonomia Erkidegoko aurrekontuen legea aldatzea onartu du gaurko bileran itunpeko ikastetxetako langileen soldatak eskola publikokoekin modu progresiboan parekatzea ahalbidetzeko. Begoña Pedrosa hezkuntza sailburuak gobernu bileraren osteko prentsaurrekoan azaldu duenez, helburua 2027ko Euskal Autonomia Erkidegoko itunpeko ikastetxeetako irakasleek eta eskola publikokoek pareko soldata izatea da. Gainera, atzerako eraginez 2023ko eta 2024ko aldea ordainduko zaie. Egiten dio, eta da Euskal Autonomia Erkidegoko 2024ko urteko aurrekontu orokorrak onartzen dituen legeari modifikazio bat egitearena, legearen 25. artikuluaz ari gara, eta zertarako salbuespen bat onartzeko, eta da itunpeko ikastetxetako langileen ordaintzarietan aldaketak egitea,
kasu honetan, baldin eta aldaketa horiek gainditu egiten dituzten modulo ekonomikoetako zenbait osagai. Eta zein da helburua? Helburua da bai itunpeko ikastetxeetako langileen eta beraien soldata ekiparatzea publikako langileenetara edo irakasleenetara kasu honetan. Hau modu progresibo batean egiten den ekintza bada. Europar Batasuneko gainerako herrialdeetako sententziak Espainiar estatuan kontuan hartzea ahalbidetzen duen legea onartutzat eman du Kongresuko mahaiak. Atzo gauzatu zen Europako transposizioaren bozketa senatuan, zeinak presoen zigorrak komutatzea ahalbidetzen duen. Kamera altuak lege proposamenari ezezkoa eman bazion ere, Kongresutik berriz ez pasatzea ebatzi du mahaiak, eta beraz estatuko aldizkari ofizialean argitaratu da araudi berria. Getxoko EH Bilduk auzitegietara eraman du 3 bat eraikinaren erastearen inguruko afera, hala jauregi historiko hau bota izana ikertzeko eskaera helarazi dio Bizkaiko fiskaltzari. Luxuzko etxebizitzak eraikitzeko proiektu baten arira gauzatu zen eraisketa, eta EAJ-ko bizinegotzi berau kudeatzen zebilen konpainiako kide izateak ere polemika ugari sortu zuen. Getxoko EH Bilduk Bizkaiko fiskaltzan eskaera aurkeztu du 3 bat eraikinaren eraiztean egon daitezkeen legez kanpoko ekintzak iker ditzan. Koalizio subiranistatik adierazi dute fiskaltzara jo dutela auzia ikertzeko Getxoko udalaren borondate ezagatik eta eraikin historikoaren eraizketan deliturik egin ote zen argitzeko. Azaldu dutenez, iraileko osoko bilkuran afera fiskaltzara eramateko egin zuten proposamena etzen aurrera atera udal gobernuko alderdiek eta alderdi popularrak ez zutelako babestu, eta horren aurrean EH Bildu berak erabaki du fiskaltzaren aurrera joatea eta beraz eraizketari buruzko informazio zuzena eskuratu du. Oposizioko alderdian ezinbestekotzat jo dute kanpoko agente batek eraispenaren inguru abarrak eta udalak lizentzia ematean eta administrazio prozesuan duen zeregina iker daitezen, lehentasunezko tratua izan den ala ez zehazteko. Eta era berean Mikel Bildosola buru duen alderdiak gobernu taldeak kritikatu du oposizioaren lana oztopatzeagatik, izan ere, gobernu taldeak hartu duen neurri bakarra urriaren 18-rako ezoiko batzordea deitze izan da, oposizioak deialdia behartu ostean. Gardentasun falta ere salatu dute alkatea eta hirigintza arduradun batzuk batzordetik kanpo utzi dituztelako, eta iragarri dutenez, Getxoko ondare historikoa babesteko eta gertatutakoa argitzeko presioa egiten jarraituko dute. Atzo elkartu zen Nafarroan hezkuntzako mahai sektoriala. Sare publikoko sindikatuak Carlos Jimeno hezkuntza kontseilariarekin elkartu ostean, datorren urriaren 29-erako deituriko greba eguna mantentzea erabaki dute oraingoz. Positibotzat jo dute Jimeno helarazitako proposamena, non 3 ikasturterako ituna, ratioen jaitsiera eta irakaskuntza orduen errefortzu eslatzen diren, baina abia puntua soilik dela adierazi dute. Hezkuntzako mahai sektorialak Carlos Jimeno hezkuntzako kontseilariarekin bildu ostean urriaren 29-erako greba eguna mantentzea erabaki du. Urriaren 22an izanen dute hurrengo bilera, greba baino aste bat lehenago. 3 ikasturterako itun bat, ikasgeletako ratioen jaitsiera mailakatua eta 1000 orduko irakaskuntza errefortzua kontsolidatzea.
Hori da funtsean Nafarroako Hezkuntza Departamentuak sare publikoko irakaslei eskaini diena. Zehazki, ikasgela bakoitzean ratioa 23 ikaslera murriztea haur hezkuntzako lehen mailatik hasita, 1000 orduko errefortzua haur eta lehen hezkuntzarako eta karga burokratikoa arintzea eta arautzea. 55 urtetik gora, 1600 irakasleren zuzeneko eskolak txikitzea. Hobekuntza horiek 2025-2026ko ikasturtetik aurrera sartuko lirateke indarrean, eta eragina izan lukete 3 urtean jarraian, 2027-2028ko ikasturtea amaitu arte. Naiz eta sindikatuek begi onez hartu duten kontseilariaren proposamenak, eskaintza hori bakarrik abiapuntua da haientzat, eta definizio zehatza eta zuzena eskatu dute. Orain sindikatu bakoitzak aztertuko ditu, sindikatuen arteko batzordean bere balorazioak bateratu eta ekarpenak ostiral honetan bidaltzeko. Oraindik mahai gainean jarritako txostena ongi aztertu eta sindikatuek eurek ekarpena eginen dituzte. Ostiral arte dute hori egiteko epea eta helduen asteko asteartean, urriaren 22an berriz ere bilduko dira hezkuntza kontseilariarekin. Haien eskaeren artean, soldatak igotzea, kontratu egonkortzea eta langain karga arintzea izanen dira. Atzo Iruñean, Nafarroako probintzia auzitegian, hasitako sexu indarkeriari lotutako epailean, fiskaltzak eskatutako 57 urteko espetxe zigorra 3 urtera arte jaitsi diote gizon bati. Bikotekide ohiari sexu erasoak egin izana eta horren ostean jazarpen ekintzak gauzatu izana egotzi diote gizonezko honi. Hala eta guztiz ere ez da kartzelan sartuko. Iruñean bikotekide ohia jasartzeagatik eta harien bat sexu eraso egiteagatik ezarritako zigorra 3 urtera jaitsi dute aldeen arteko akordio bati esker. Nafarroako probintzia auzitegiko 2. sekzioan 57 urteko espetxe zigorra eskatzen zuen Ministerio Fiskalak, baina akordioari esker akusatuak 3 urteko espetxe zigorra, 60 urteko lan komunitarioa, 12 urteko urruntze debekua eta 20.000 euroko kalte ordaina jaso du biktimari eragindako kalteengatik. Akusatua ez da kartzelan sartuko, baldin eta erantzunkizun zibila ordaintzen badu. Ez badu berriro deliturik egiten 4 urtetan, sexu berreziketako programaren pean jartzen bada eta beste 108 egun betetzen baditu komunitate lanetan. Hasieran akusatuari sexu abusu bat eta 3 sexu eraso egitea leporatzen zioten. Ordea, 2 eraso saiakera eta jazarpena egozten diote orain. Horrek aldatu du zigorra. Akusazioak adierazi duenez, 2021ko udan eta 2022ko martxoan izan ziren sexu eraso saiakerak. Auzipetuak kontatutako gertaerek larriki aldatu dute kaltetuaren eguneroko bizitza eta kezka, urduritasuna eta tentsioa agertuz. 2022ko maiatzean, emakumearen aurkako indarkeria arloko Iruñeko lehenengo zenbakiko epaitegiak autoa eman zuen eta bertan akusatuari bikotekide ohiarengana eta haren etxe bizitzara hurbiltzeko debekua ezarri zitzaion. 3 pertsona atxilotu dituzte azken orduotan bat Errenterian, beste bat Gasteizen eta 3. Donostian sexu esplotazio karguak direla eta gizonezko bat eta 2 emakumezko dira eta 4 emakume prostituitzera behartu izan egotzi diete. 3 pertsona atxilotu ditu ertzaintzak 4 emakume prostituzioan aritzera behartzea egotzita. Atxilotuak dagoeneko epaileren esku jarri ditu ertzaintzak. Apirilean, ertzaintzako ikerketa kriminaleko atal nagusiek, biktima batzuek pisuetan edo jai pribatuetako irteeretan, prostituzioan aritzera behartzen zituztela salatu ondoren, ikerketa jarri zuten abian. Biktimen esanetan, taldeko arduradunek dokumentazioa eta zerbitzuetatik lortzen zuten dirua atxikitzen zieten, eta irteerak egunean gehienez 2 ordura mugatzen zizkieten. 3 izan dira atxilotutakoak, gizon bat Errenterian, emakume bat Gasteizen eta beste bat Donostian. Ertzaintzak, miaketak eta sarerak gauzatu ditu Gasteizko 2 etxebizitzetan, Hiriburuko ile apaindegi batean, Donostiako etxebizitza batean eta bertako lokal batean ere bai. Gasteiz zein Donostiako etxebizitzetako sarrera batean lortu ditu ertzaintzak biktimak aurkitzea. Ostean, emakundek sexu esplotaziorako salerosketaren biktimei arreta emateko protokoloa jarri du martxan.
Laudioko San Roke erresidentziako egoiarrek ez dituzte tratu txarra jasan Arabako Foru Aldundiaren arabera. Hala, Zaintza Araba taldeak helarazitako salaketa baztertu du Gorka Urtaranburu duen gizarte politiken sailak. Arabako Foru Aldundiak ukatu egin du Laudioko San Roke adinekoen egoitzako erabiltzaileei tratu iraingarriak ematen ari zaienik. Gorka Urtaran diputatuaren sailak argitu du ez dela salaketarik jarri. Zentroko ohiko jarduerari dagozkion zenbait kexa jaso direla, baina zentroan bertan eman dietela irtenbidea azaldu du gizarte politiken sailak. Zaintza Araba elkarteak gizarte politikako sailari idatzi zion San Roke egoitzako egoera oso kezkagarria eta larria dela azaldu. Izan ere, gutunean erabiltzaileen duintasuna urratzen dituzten hainbat praktika azaltzen zituen elkarteak. Hala nola, janariaren kalitate eskasa egoiarrak modu egokian ez janztea eta hauek egun osoan gurpila ulkian uztea besteak beste. Gizarte politiken sailak azaldu du duela gutxi erregistro eta ikuskaritza zerbitzuak ohiko ikuskapena egin duela San Roke egoitzan, eta bertan ez direla aparteko inongo arazorik antzeman. Izan ere, ratioak ezarritakoak baino askoz altuagoak direla, janaria kalitate onekoa dela eta egoiliarren zaintza planak errespetatzen direla ondorioztatu du Aldundiak. Gauzak horrela, Aldundiak Zaintza Araba elkarteak gizarte politiken sailari adierazitako salaketak ukatu ditu, eta egoitzako langileen profesionaltasuna zalantzan jartzen saiatzea leporatu dio elkarteari. Egoitzako langileei babesa adieraziz. Fiskaltzak Ertzaintzari eskatu dio iker dezala eta presta dezala txosten bat EHU Euskal Herriko Unibertsitateko lanaren eta gizarte segurantzaren zuzenbidea bat ikasgaiko irakaslearen inguruan. Ikasleek salatu zuten mezu arrazistak, klasistak, matxistak eta misoginoak egin zituela sare sozialetan. Orain Ertzaintzaren zerekina izango da kasuaren ondik norakoak aztertzea, gorroto deliturik egon den ala ez ikustea. Gaur goizean onartu du Donostiako udalak Gipuzkoako hiriburuko erdigunea isuri gutxiko eremu izendatzea bideratuko duen ordenantza. Araudi honek trafikoa murriztea ahalbidetuko du 2025ko urtarriletik aurrera. Donostiako udalak isuri gutxiko eremu arautuko duen ordenantza onartu du. Alegia urtarriletik aurrera erdiguneko trafiko murrizketak arautuko dituen ordenantza onartu du. Mugikortasun planean jasotako ekintza honekin airearen kalitatea hobetu, klima aldaketa arindu, kalitate akustikoko helburuak bete eta garraiobide jasangarriagoetarako aldaketa modala sustatu nahi da. Behin ordenantza onartuta azaroko osoko bilkurara eramango da behin betiko onartzeko. Bitarte horretan udal taldeek zuzenketak aurkezteko aukera izango dute eta araudia nolakoa izango den zehaztapen osoz azaroan jakingo da. Ondoren abendu urtarrilerako indarran jartza aurre ikusten da. Abenduan jada daukagun operatiba hori martxan jartzea, frogetan, eta gero datorren urteko urtarrila eta otsailean bai indarrean jartzea, baina urtarrilan eta otsailean ez betetzeak egiten dituztenei ez dizkiegu isuna jarriko, baizik eta abisuak igorriko dizkiegu. Urtarrila eta otsaila probarako erabili ostean martxotik aurrera ohartzeaz gain ordenantzak bere jasotzen dituen isunak aplikatzen hasiko dira. Araudi honekin isuri gutxiko eremuak berekin dakartzan arauak irakatsi nahi dizkiete herritarrei, zeintzuk diren mugak eta nola jokatu behar den. Halere 2028 arte onartu den ordenantza malgua dela esan duen Eko Goia alkateak. Malgua, edo ez, jarri genezaken, ez da izaetik eta daukatenak bakarrik sartu daitezke. Eta hori izango ditzateke oso, eta ez dugu horreda egin. Kontutan hartu nahi izan degudako ere, hiriak momentu honetan daukan parkea, ibilgailuen parkea nodakoa den. Baina 2028tik aurrera araudia zorroztuko da, ingurumen etiketarik gabeko ibilgailuei eta B-etiketadun ibilgailuei mugatuko zaie sarbidea. Gero etorriko da 2028 zeren hemen helburu batzuk bete egin behar ditugu 30 begira. Dena dela salbuespen bat izango da. Isuri gutxiko eremuan bizi direnak lasai asko sartu ahalko dira inguru horretan. Guggenheim Urdaibai Stop plataformak manifestazio baterako deialdea egin du datorren urriaren 19irako. Ekimena Gernikan izango da arratsaldeko 6etan.
Bizkaiko Foru Aldundiak, Eusko Jaurlaritzak, Espainiako Gobernuak eta Guggenheim Bilbao Museoaren fundazioak gure eskualdean inposatu nahi duen proiektuari stop eta stop esan behar diogu irmotasunez. Izan ere, erakunde horiek proiektua bultzatzeko bat egiteak ez du ezelan be esan nahi proiektua publikoa denik, herritarron parte hartzeaz diseinatuta egon denik, ez da Busturialdeak dituen beharrei erantzungo dienik ere. Berba egiteko gauza definitu egin behar ditugu, eta hemen gauza asko erabakita daude. Beraz, erabakita dauden gauza guzti horiek albo batera itzi beharko genituzke, eta zerotik hasi. Nork erabaki du gure eskualdeak museo bat behar duela? Nork erabaki du gure eskualdeak behar duen museoa Guggenheima izan behar dela? Eta nork erabaki du museo hori Guggenheima izan da gure biosfera erreserban kokatu behar dela? 3 galdera horiek erantzuten dituztenean, igual guztiok argia ikusiko dugu. Baina momentuz horrentzako ez dago erantzunik. Eta hor dago gakoa. Nekazarien batasunak salatu duenez duela 8 hilabete Eusko Jaurlaritzan aurkeztutako euskal erakundeek lehen sektorearekin hartu zituzten konpromisoen dekalogoa paper bustian geratu da. Atzo bete ziren 8 hilabete dokumentua lakuan aurkeztu zutenetik. Valentziako Vox alderdi politikoko Jesus Albiol diputatua Aitamarik auzitegitara eramango du. Albiolek erreskate ontzi euskalduna beltz tratulari itsasontzia zela adierazi zuen eta pertsonen trafikoa gauzatzen duten mafien beharrezko laguntzaia ere bazela. Aitamariko kidek gogor gaitzetsi zituzten hitz hauek eta legezko bidea hartzea erabaki du orain taldeak. Ekonomiari dagokionez, Baionako merkataritza eta industria ganberak sektoreak Ipar Euskal Herrian duen egoera zaurgarria ezagutarazi zuen atzo. Erakundeak azkenengo barometro ekonomikoaren datuak plazaratu zituen eta bertan islatzen den egoera kezkagarria dela adierazi zuen. Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiko gizarte arloko salak gehiengoz Felix enpresa 303.406,5 euro ordaintzera kondenatuko dio amiantoaren ondorioz sortutako biriketako minbiziaz hil zen emakume baten oinordekoari. Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiak amiantoak sortutako minbiziarengatik hildako emakume baten alabari kalte ordaina ematera gaitzetsi du Flexis enpresa.
Batura, 303.406 eurokoa izan da. Amiantoren biktimen euskal elkarteak egindako ohar batean azaldu duenez, 1996tik 2007ra Flexis S.A. enpresan amiantoren eraginpean lan egin zuen emakumea, pleurako minbizaren ondorioz hil zen 2022an. Gizarte Segurantzako Institutu Nazionalak 2022ko azaroan ebatzi zuen emakumearen pleura lesioa gaixotasunaren ondorioz zela. Erabateko ezintasuna aitortuz eta osalanek egindako ikerketaren txostena babestuz. Elkartearen esanetan, fabrikan amiantoa izuritzen zuten produktuak erabiltzen ziren, emakumeak produktu hauek manipulatzen zituelarik. Kalte ordainien demandak kalte material eta moralengatiko eskaerak eskatu ditu. Auzitegi nagusiaren erabakiak zati batean demanda onartu badu ere, gaixotasunaren eta amiantoaren esposizioaren arteko loturari buruz zalantzak dituela jakinarazi du. Magistratu batek halaber zalantzan jarri du osalanen txostenaren baliozkotasuna, amiantoaren esposizioari buruzko froga erabakigarririk ez dagoela iradokiz. Amiantoren biktimen euskal elkarteak beraldetik positibotzat jo du epaia. Izan ere, segurtasun neurririk ez izatea leporatu dio Flexis enpresari, eta biktimenganako iseka salatu du. Nazioartean Israelen gehiegikeriek aurrera diraute. Azken orduotan Gazako hainbat ikastetxe eta ospitale bombardatu ditu, baita Libano eta Siriako hainbat toki ere 10 hildako eragin dituelarik. Gainera, Estatu Sionistak Nazio Batuen erakundearekin harremana geroz eta tirabiratsuagoa ari da bihurtzen. Alderdi Popularrak erregistratu du jada Espainiako Auzitegi Nazionalean PSOE-ren aurkako kereila pasa berri den asteburuan jakitera eman zuena. Salaketa hau Koldo kasuan oinarritu dute Popularrek pandemia garaian gauzatutako ustezko ustelkeria kasuaren inguruan. Hainbat pertsona maskarilla salmentarekin aberastu izana ikertzen dabiltza auzi horretan, PSOE buru zen zenbait gobernurekin akordioak gauzatu ostean. Kasuaren izena Koldo Garziatik dator, zeina Jose Luis Ábalos ministro ohiaren aholkulari izanik ikertu nagusia den. Auzi honen harira sozialistek Ábalos alderditik kanporatu zuten eta egun diputatu independente da Madrilgo Kongresuan. Espainiako Auzitegi Goreneko fiskaltza saila Oriol Junquerasen guztizko indultuaren alde agertu da. Halaxe jakinarazi du txosten baten bitartez María Ángeles Sánchez Conde fiskalordeak. Sánchez Conderen ustetan Junquerasen desgaikuntza zigorra bertan bera utzi beharko litzateke amnistia legea indarrean egonda. Iritzi honek aurretik Auzitegi Goreneko epaimai penalak esandakoaren kontrakoa adierazten du. Latinoamerikari dagokionez, Argentinan Mileiren gobernuak unibertsitate publikoari finantzazioa kenduko diolari buruz eta Mexikoko Sinaloa estatuan dagoen segurtasun faltari buruz mintzatuko da gaurkoan gure kolaboratzaile Bero Satrustegi. Argentinako diputatuen ganberako oposizioak ez du lortu unibertsitate finantzaketaren legeari jarritako betoa bertan behera uztea. Sesio berezi bat egin zuten eta bertan lege proiektua bozkatu zen. Mileik gutxigatik lortu zuen bere helburua. 160 diputatuk lege proiektuaren alde egin zuten. 84 kontra. Mileiren alderdiko diputatuen babesa izateaz gainera Macriren alderdiak ere kontra bozkatu zuen, hau da, Mileiren betoaren alde egin zuten bestela esan da. Beraz, oposizioak ez zuen lortu betoa atzera botatzeko behar ziren botoen bi herenak.
Unibertsitate finantzaketari buruzko legea irailaren 13an onartu zen, eta proposamen nagusia unibertsitateen funtzionamendu gastuetarako funtsak eguneratzea izan zen batetik, eta bestetik irakasleen soldatak inflazioa kontutan hartuta igotzea jasotzen zen. Unibertsitate arteko Kontseilu Nazionalak komunikatu batean adierazi zuen irakasle eta langileen soldaten 70% pobrezia atalasearen azpitik kokatzen direla. Urriaren 3an Mileik betoa jarri zion proposamen honi, bere esanetan gobernuak bilatzen duen oreka fiskala kolokan jarriko zuelako. Honen aurrean, Kongresuko aurrekontu bulegoaren kalkuluen arabera, barne produktu gordinean ehuneko horrek izanen lukeen eragina oso baxua da, eta apenas edukiko luke eraginik kontu publikoetan. Beto honek baina eragina izanen du beka sistemaren jarraipenean, kolokan jartzen baitu honen biziraupena. Unibertsitate sistemara estatuak egiten zituen ekarpenak 30% jaitsi dira Mileiren gobernuaren lehen 10 hilabeteetan, El País berri paperak jasotzen duenez. Honen aurrean ikaskomunitateak manifestazioak eta grebak antolatu ditu herrialde osoan zehar. Aspaldi, ez zirela halako mobilizazioak ikusten. 2001eko martxoko kasua ekar daiteke gogora, orduko ekonomia ministro zen Ricardo López Murphyk murrizketak iragarri zituenean antolatutakoak. Oraingo egoerari eta hezkuntza publikoaren aldeko manifestazioei gobernuak errepresioarekin eta atxiloketekin erantzun die. Unibertsitateetako irakasleen federazioak beste greba baterako deialdia luzatu du urriaren 17. Mexikoko Sinaloa estatuan hilabete bete da ia 200 hildako utzi dituen gatazka hasi zenetik Sinaloako segurtasun publikoaren estatuko kontseiluaren datuen arabera. Gatazka krimen antolatuan murgilduta dauden bi taldeen arteko lehiaren ondorioz hasi zen. Indarkeria egoerak eragindako beldurrak eta segurtasun ezak hainbat negozio txiki ixtea ekarri du tokiko ekonomian gogor eraginda. Gobernu federalari hainbat eskakizun egin zaizkio, horietako bat izan da antolatutako indarkeriaren aurkako armagabetze ekintzak lehenestea eta biktimei benetako erreparazioa eskaintzea. Estatuko kontseilari den Miguel Calderonek lehen lerrora ekarri ditu udaltzaingoan nahitaez egin beharreko aldaketak egungo egoerari aurre egiteko batetik eta bestetik segurtasun erakundeekiko konfiantza berrezartzeko. Euskal Herrira buelta, kultura alorrean, Gasteizko Baratza Aretoak dantza garaikidearen Txantzan jaialdiaren 8. aldia egingo du ostiraletik igandera bitarte. 3 egunean, 6 pieza labur eskainiko dituzte zenbait artistak, batzuk Baratza Aretoan bertan eta beste batzuk Ozetako kiroldegian. Gabriel Arestik 1955 urtean idatzitako poema bat aurkitu dutela jakinarazi zuen atzo urriak 14 Jon Kortazar Euskal Herriko Unibertsitateko literatura katedradunak eta poetaren biografoak. Berria Bilboko idazlea jaio zela 1991 urte betetakoan jakinarazi zuten. Nire aitaren etxea defendituko dut Otxoen kontra, justiziaren kontra, defendituko dut.
galduko ditut aziendak, soloak pinudiak, galduko ditut errentak, baina defendituko dut. Armak enduko dizkidate, ta eskuarekin defendituko dut. Eskuak moztuko dizkidate, ta besoarekin defendituko dut. Nire aitaren etxea, besori gabe, zorbaldari gabe, bularri gabe, utziko naute, darimarekin defendituko dut, nire aitaren etxea. 10 urte beteko ditu aurte musika bizian Galdakaoko musika jaialdiak. Beste urte batez munduko plaza bihurtuko da Galdakao datozen urriaren 25 eta 26an. Jaialdia hitz egiteko gurean dugu Unai Zabala, Andra Mari dantza taldeko presidentea. Ongi etorri Unai. Eskerrik asko, ongi etorri. Bai, ongi etorri zuri ere, esan bezala. 10. edizioa duzu aurtengoa, Galdakaoko egutegi kulturalan data garrantzitsua duzue jaialdiarena. Nola baloratzen duzue gaur daño egin duzuen ibilbide hau? Gure taldeak urte asko daramatza kultura munduan lanean, 1955 urtean hasi zen, beraz badira 70 urterako bidean goaz. Eta orain arte beti dantza munduan gehien bat ibilgar sakonduta, guzti sartuta, baina orain dela 10 urte, pertsona batzuk erabaki bat hartu zuten, zergatik ez dugu behar musika jaialdi bat antolatzen. Eta orduan animatu ginen Galdakon beste jaialdi mota ezberdin bat egiten. Seguk urteak darmatzu, 50 urte baino gehiago, dantza jaialdi bat internazionala egiten, udan, baina musika munduan, euskal musika eta inguru horretan bai, baina hortik kanpora ez genekien. Eta animatu ginen eta Galdakon antolatu genuen beste ekintza ezberdin bat, eta asteburu bateko jaialdia antolatu genuen lehenengoko aldiz. Bai, esan bezala, Andra Mari dantza taldeak antolatzen duen jaia da hau, eta urte desente duen dantza taldea zarete, beraz, ibilbidea, ez da soilik musika jaialdiarena, baizik eta baita zuen dantza taldearena ere bai. Hori da, gure ibilbidea hasi eta urte askotan zehar dantzan bakarrik egonda sartuta, gure urteko ekitaldiak azten gara urte hasi gara Santaketa beste, inautiretan hainbat ekintza dauzkagu, udaberri aldean dantza talde batzuk ekartzen ditugu, dantza plaza batzuk antolatu, San Juanetan parte hartzen dugu, Galdakoko jaietan, Gabonetako abestiak, dauzkagu hor urtean zehar hainbat ekintza eta Galdakon badakogu gure gutiegea markatuta, gehien bat hori dantza iguruan. Eta hori da, horrela igual gauza berezienetariko bat, ezberdintzen dana betidanik edo egin izan dugun horretaz. Bai gainera, kasu honetan, kanpotik datozen musikariak ere izaten direlako holtza gainean, konta eguzku pixka bat gehiago, nondik jaio zen musika jaialdi hau sortzeko asmoa? Bai, azkenean guk suertea egin dugu eta urtetan zehar Europatik gehien bat, Europatik kanpora egonda gauz dantza egiten, Europatik mugitu izan gara uda guztietan, dantza egiten, eta ezagutu izan ditugu gure nortasun antzekoa daukaten herrialdeak. Herrialdeak estaturik ez daukatenak. Orduan pixkat horreri bueltak eman da sortuta zen gure jaialdia. Estaturik gabeko herrialdeen jaialdi bezala. Eta hori da gure jaialdiaren berezitasun handiena. Bertaratzen diren taldeak, kanpotik ekartzen ditugun taldeak, ez dira edonolako taldeak. Musika mailan edozer abestu dezakete, baina edozer, aldizut, pop musikatik, rock musikara, folketik pasa, edozein gauza, baina izan behar dira Euskal Herria bezala berezitasun
hori daukatenak. Osea, herrialde moduan sentitzen direnak, baina ez daukatenak momentu hauetan estatu propioa. Beste herrialde baten menpeko diren herrietako musikariak dira orduan holtza gainean ibiltzen direna jaialdi honetan, baita Euskal Herriko musikariak ere, konta iguzu esan bezala, hasieran 10 urte bete ditu jaialdiak, urte borobila da, urte desente egin dituzue, konta iguzu nolako musikariak izan dituzue urte hauetan holtza gainean? Ba, musikariak denetari izan ditugu. Adibidez, estatu mailatik esan digun, Kataluniako herrialdetatik eta Galizia aldetik etorri zaizkigu. Alsatzia aldetik ekarriak ditugu, aurten Ipar Irlandatik ekartzen dugu, Sahara ingurutik ekarriak dauzkagu, irlak, badaude horre, hainbat eta hainbat irla txiki badaukatenak euren nortasuna bai, aurten Islas Mandatosen moduan, Islandia ingurutik bai ekarriak ditugu beste batzuk, joan gara munduan zehar hor aurkitu aldiren lekutsu horiek bilatzera badaukala bere lana. Hor badago atzeko lan bat oso garrantzitsua. Gainera saiatzen gara aldan einean ez errepikatzen herrialdeak, edo ez dakiz zenbat urterik behin errepikatzen. Honen harira guke jaialdian jartzen ditugu herrialde bakoitzako bere bandera propioa. Gelditzen toke berezi bat ematen diola bai jaialdiari. Eta zer diote kanpotik datozen musikari hauek, nolako feedbacka jaso duzuen artista hauen aldetik? Denetari dago, orokorrean oso pozik egoten dira. Oso pozik jaialdi berezi edo kurioso bezala daukatelako, tortzen direnean ona, gure jaialdera datoz, gurekin zuzenean kontaktuan daude, azkenean dantzataldeko pertsonak eta gure dantzatalde inguruan daudenak, gara antolatzen dugunak eta gunean zehar, montaiazten den egunetik azkeneko gauza kendu arte, landean gaudenak, kultura gaitik. Ez dago inorbez lanean, soldatapean, jaialdiaren kutsuetariko bat bebai da hori, voluntarioak garela, bertan parte hartzen dugun danak. Orduan, voluntarioak izatean, nik uste dut hurbiltasun gehiago nabaritzen dutela, eta bereiek eskertzen dutela. Eta posik egiten dira. Orokorrean oso posik jaialdiarekin. Eta gero gainera, bolondresak, antolakuntzan bolondresak izateaz gain, zapalkuntza edo sentimendu berak agian elkartzen zaituzte, elkartasun jaialdi bat dela ere esan genezake. Hori da, azkenean badaude lurraldeak, beraiekin hitz egiten dozunean, kontatzen dizkizutela historio batzuk, ze gogorra. Igoratzo pertsona batekin hitz egiten egon nintzela bere egunean, eta kontatu zidan, txikitan bere laguna handi bat, kaleko burruka batean, beste estatu batetatik, tiro bat jaso bala, eta bertan geratu zitzaio laguna. Orduan, azkenan ikusten duzuz egoera batzuk, lurralde batzuk, hau baita aurkitzen direnak, badaukatela beste estatu bat gainetik, baina, beraien egoera ez da intxarra, baina aurkitzen dituzu beste eren batzuk, non sufritzen ari dira, sufritu dute, jarraitzen dute sufritzen gaur egun ere. Herrialde edo herri bakoitzako beto esan da, herri bakoitzak bere historioa izango du eta norbanakoek ere, musikariek ere haien historia propioa izango dute. Esan bezala, elkartasun jaialdia duzue hau, herriaren aldetik, Galdaka hortarren aldetik, nolako feedbacka jaso duzue jaialdi honen inguruan? Jaialdiagaz jendea orokorrean gustora ikusten du. Gustora, jaialdiak daukan gozetariko bat da, Galdako erdi-erdian jartzen dugu karpa handi bat, estalia, garai hauetan badakite ondino udaz disfrutatzen ari garela, baina garai honetan tokatu zen zaigu euria bebai eta hotza, orduan karpa handia jartzen dugu. Karpa badauka irekia plaza batera mugimendua dagoena, orduan
jente mota ezberdina dago. Badago musika konkretuki, talde konkretu bat entzutera datorrena, eta badaude beste pertsona batzuk atzekaldetik pasoan daudenak bai, eta entzuten dute musika, geratzen dira, disfrutatzen dute, badago gune bat taloa gaudena, mai eta aulki batzuk egin, non jendeak afaldu dezakean, edo arratzaldean zerbait jan, eta disfrutau jaialdiara, pixkat erretiratuta lehenengoko lerro horretan egon gabe, eta bertaratzen den jendea kombinazio oso kuriosoa da, ezagutzen duzu pertsonak, rockaz aparte edo musika heavy gogorraz, kasi ez dutela ezer entzuten, jaialdira etortzen dira, beste musika ezberdin batzuk entzuten, beste pertsona batzuk igual ohitura daukatela musika lasaiago batzutara edo ohituta daudela, baina etortzen dira eta entzuten dute talde bat, gero igual ditzen aurrengora, edo igual joaten dira tandik ordu erdi batera bueltatzen dira, orduan jaialdi horrek mugimendua dauka, ez da jaialdi estatiko bat edo modurun baten esatearren. Kuriositateak agian bultzatzen du jendea holtzan hor dagoen ikustera, ez da? Bai, azkenean arratsalde guztian zehar soinu froga daude. Orduan ja, inguru guztian badago burrumba bat edo soinu entzuten da mugimendua dagola. Normalean arratsaldetan bai inguruti dauden umeak plaza badan ez sartzen dira bai, ikusteko ia zer gertatzen den, ze mugimendu dagoen. Eta horrek herrian sortzen du jendeak modu ezberdinetara, soinu froga bakarrik entzun nahi dituenak, gero berandoan kontzertutara etorri nahi duena eta beste giro batez disfrutau, mugimentua dago eta jendea gustora. Janedanarekin gainera, nola ez. Eta, aurtengo jaialdia urriaren 25 eta 26 antolatu duzue, konta eguzue nor izango daen holtza gainean, zer antolatu duzuen, azaldu guzu. Bai, jaialdia 25 ostirala azten da. Jaialdia azten dugu taberna ibiltariarekin, Galdakoko kaletatik joaten dira jotzen eta jendea beraiekin parte hartzen dute, abesten dute. Azkeneko abestiak karpara etortzen dira eta gurekin batera hankarpa barnea jendez betetzen da eta bertan abesten ditugu. Eta esan digun, beraiek amaitzen dutenean, azten dira kontzertuak. Orduan, ostiralean bertan, lehenengoko kontzertua, Iparra Irlandatik, Brian Finnegan dator, musikari ezaguna eta oso ona. Berak kontzertua berarekin hasiko ditugu. Bere ondoren euskal talde bat izango dugu, Tapia eta Leturia etorriko dira. Tapia eta Leturia ez dakit nik askorik izan behar dugun. Hainbeste urte daramate, gure gurasoak, gure semeek, danek ezagutzen ditugu. Jaialdia ostiraleko partean hori izango litzateke, eta gero larun batean jaialdiarekin elkartuta Lutier azoka bat antolatzen dugu. Orduan, larun bat goizean, 12-tatik ordu biterdietara inguruan edo, karparen barnean, hainbat postu jartzen ditugu, eta bertan Euskal Herritik eta Euskal Herritik kanporako Lutierrak etortzen dira, eta bertan beraik egiten dituzten instrumentuak eta erakusten dizkigute. Guk dantza taldean dauzkagun instrumentuen erakusketa bat egiten dugu, eta badago pertsona bat egiten duena da umeekin, praktikatzen, umei erakusten die instrumentotxoak egiten. Badidez, panderetatxo bat, edo horrelako instrumento errezak, ez dakit esan daigun kaleko gauzekin edo, umeak bai pixkat parte hartzeko eta sentitzeko bertako parte, eta bertan Lutierra bai soinu, euren instrumentuen froga batzuk eta egiten dituzte, jendea bizitan dagoen bitartean, entzuteko beste instrumento ezberdin batzuk, edo normalean hemen ez ditugunak entzungo. Nazioartetik ere datoz orduan Lutierrak, ezta? Bai. Taierrak ere badaude aurrentzat, eta bertan dagoen lana ere handia izango da, orduan bada ikusteko zerbait, hala ere larun batean urriako 26an kontzertuak ere egingo dituzu, ez? Bai, hori da, orduan urriako 26an azoka dauen bitartean, Galdakoko kaletik Galiziako txaranga bat
jotzen ibiliko da, Adlibidun Galdakoko txistu banda ere ibiliko da, eta arratzaldean, berriro ostiralean bezala, lehenengo eta behin jendea izartzeko edo, elektrotzaranka bat ibiliko da Galdakoko kaletatik zehar, eta gero gau partean, beraiek ametzen dutenean, kontzertuak hasiko dira. Kontzertuetan, Manu Artetik etorriko zaigun talde bat daukagu, eta Kataluniar herrialdetatik bai datorren beste talde bat. Eta amaitzeko 3. talde moduan Euskal Herriko Leiotikan. Ostiraletan 2 kontzertu izaten dira gauetan, eta larun batetan 3 kontzertu izaten dira. Karpa, aipatu dugu behin baino gehiagotan, baina non dago kokatu da karpa hau? Karpa hau Galdako erdi-erdian dago. Udaletxetik hurbil, Iturrondo plazan dago. Karpa handia da, azkenean, hainbat ekintza egiten direnez barnean, beharrezko da, eta karpa irekita dago plazara, beraz, nahi izan ezkero, plazan ondoan egon zaitezke, zerbait hartzen, lagunekin hitz egiten edoan lakoa, kontzertu entzuten dozun bitartean, edo barnean, edozu, talo gozo bat jaten. Gero ezin hobea izango duzue zalantzarik gabe, kalez-kale ere musika ibiltaria izango duzue hasieratik amaieraraino, eta azkenik zer nahiko zenuke azpimarratu jaialdi honen inguruan, zer esango zenieke ikusentzunei? Animatzeko etortzera, animatzeko ez egoteko itxaroten nolan musika konkretu batera bakarrik nijoa. Prest egoteko belarriak irekita, eta edozein musika mota entzuteko prest. Kontzertu batetik bestera aldaketa ikeragarria izan daitekela. Leku eta giro on batean lagunekin etortzeko oso egokia dela gure jaialdia. Ondo pasa eta ikasteko aukera paregabea izango da beraz nahi, mila esker musika bizian jaialdiaren 10. edizio hau aurkeztearren, eta ondo pasa. Mila esker zuei. Ditu gaur Euskal Herriak, nahiago nuke bihar balitu erdiak, zenbat aurkari ditu gaur Euskal Herriak. Emakumeen nekazarien nazioarteko eguna dugu gaurkoa eta datarekin loturik proposamen bat dakarkizuegu, Leire Milikuaren lur gainean itzalazpian liburua. Liburuaren izenburuak erantzuten die 2 atalei, gero badago 3. bat ere, baina lur gainean horretan nik bilatzen dudana da leiho bat eraikitzea, eta leiho horretan irakurlea oso toki zehatz baten jartzea. Eta horretarako bildu ditut, aipu referentzia eta baita datu desente, niri agian begirada aldatzeko deigarri suertatu zaizkidanak, eta niretzat arreta ditzen duen datu bat izaten da eunekoena, azalera biztanleriaren arteko harremana. Adibidez, EAen nola azaleraren 88% landa eremua kontsideratzen den, baina bertan bizien biztanleria osoaren 11%, eta alderantziz nola gainerako 12% horrek jasotzen duen biztanleriaren ia 80%. Orduan, 2 datu horiek gain jartzen baditugu, azkenean argazki oso esanguratsu bat da, ez? Guk, gehienok,
nondik begiratzen dugun landa eremua, eta gero horri erantzuten diete baita politikek, zerbitzuek, eta horratzetik datorrena. Eta gero beste kontu bat, iruditzen zaidala nabarmena ero da, nola gure iruditerian lotzen dugun landa eremua nekazaritza jarduerarekin, eta hori datuetara ekartzen badugu, adibidez EAeko datuekin jarraituz, gaur egun, bertan lan ordaindua duten emakumeen 75%ak zerbitzuen eremuan egiten du lan, eta lotuta nekazaritzarekin harremana hori, gaur egun landa eremuan bizi diren emakumeen 58%ik ez dauka harremanik nekazaritza jarduerarekin. 30%ek dauka autokontsumorako, eta 12% da soilik bere diru sarreren gehiengoa zati bat edo hortik jasotzen duena. Liburuaren erdiko atal horretan, itzala azpian deitzen dena, lehenengo atalean sortutako leiho horri gehitzen diogu bosgorailua, eta hau ere asko gustatzen zaitza, azkenean bosgorailu funtzioa dauka. Ekartzen ditu emakume protagonista horien ahotsak, eta horiek arilkatzen dira, nik ekartzen ditut bestelako datu referentziak eta, baina beti horri markoa emateko. Eta iruditzen zait, sortzen dela alako bidai bat, atalaren amaieran ulertarazten diguna pixkat zein den beraien egoera erabakiguneetan. Ulertuta testu inguru jakin baten kokatzen dela, eta sistema jakin baten. Orduan, hor, ez dakit oso esanguratzua iruditu zitzaidan bere garaian, duela 20 urte baino gehiago ponentzia baten, Maria Ascension Millanek esan zuen. Badirela bere ustez, 3 arrazoi nagusi, zergaitik emakumeak erabakigune horietan ez ziren egoten. Osea, sektorea maskulinizatu bezala irudikatzen da, zergaitik, ez? Eta orduan, berak ematen zituen 3 arrazoi. Eta lehenengokoa zen, bai jendartean eta bai emakumeak beraien burua profesionaltzat ikusten ez zutela. Gero, bigarrena da, lanpilaketa itzela, bai etxeko lanak, zaintza lanak, landa eremuak baditu egitura asko ezaugarri batzuk, ezin da konparatu herrigune batekin dauden zerbitzuak adibidez. Eta, gauza guzti horiek ere, azkenean denbora kentzen dute, energia kentzen dute, parte hartzeako denbora eta energia behar dira. Eta 3. berak aipatzen du, neurri txikiagoan bada ere, erakunden beraien hermetismoa aipatzen du berak, ez? Liburua oinarritzen da ikerketa sakonago baten, da bertan 53 emakumeren testigantza jasotzen ditut. Eta banaka elkarrizketatutako emakumeek gehienak bat datoz hori, sektorea irudikatu dela eremu maskulinizatu bat bezala, gizonak izan direla ordezkaritzara, feriara eta tratura joan direnak, eta emakumeak gelditu dira, atzean, etxean, ero itzalean, ez? Eta gehituko nioke feriara eta tratura gizonezkoak, baina adibidez hemen jasotzen zen azokara emakumezkoak, ez? Osea hor, badaude hainbat hierarkia. Eta orduan, kontu horretara bueltatuz, elkarteak ez dira betidanik sortu, ez? Eta sortzen diren momentu honetan, ordezkaritza eremuak okupatzen dituzten horiek sortze dituzte. Beraien neurrira, logiko. Eta orduan zer gertatzen da? Oraindik ere neurri hori oso vigente dagoela. Eta orduan, hortik eta kanporako guztia, adibidez, izan emakumea, izan gaztea, izan bestelako ertz guzti horiek, ez daukate traje horretan kabidarik. Badaude gauzak aldatzen, baina gelitzen da. Landa eremuko emakumeen, nekazari emakumeen, beraien parte hartzearen, beraien ongizate, biziraute, ezin da mugatu beraien gana bakarrik. Ezin da izan beraiek badituzten lanzama askotarikoak ardura bat eta bestea, eta gainera egon behar izatea, ez dakit, borrokatzen presio duinen gaitik, administrazioekin ez dakit zer gaitik, hor azkenean behar dute guztion babesa. Eta nik esaten dut, ez dugula zertan denok izan nekazari, baina bai izan gaitezke eta izan behar dugu nekazari babesle. Besterik ez gure aldetik, informazio gehiagorako sartu amaika.eus atarian edo kuskusiatu gure sare sozialak ongi izan eta bihar arte.
Thank you.